Bi urtez behin egin nahi dugun bezala, aurten Mendeberri hezkuntza berrikuntza proiektuaren mintegia antolatu dugu. Aurten berezitasun bat daukagu eta da hain zuzen ere 2014 ikasturtean abian jarri genuen hezkuntza proiektua, Mendeberri 2025-en ziklo itxiera gerturatzen ari garanez, aprobetxatu nahi genuen lau fakultateak hausnarketa partekatu bat egitea. Horrekin batera, etorkizunari begira jarriko gara bihar eta ikusiko duguna da ze tendentzia berri dauden eta ze elementu berri txertatu beharko ditugun nahita nahi ez gure etorkizuneko hezkuntza proiektua. Mendeberri garai hartan 3 fakultate, gaur egun 4 fakultate batu dituen elementu nagusiena izan dela. Zentzu eman dio unibertsitateari, bere hezkuntza proiektuak eta hezkuntza proiektu horrek esan bezala zentzu ematen du egiten dituen aktibitate guztiak eta gure balioa jartzen ditu erdigunean.